Txaldeon, eta eskerrik asko den hori Aiurri Amauskariaren erredakzioaren izenean, gaurko Aiurri aipamen bereziak ekitaldi hontara etortzeagatik. Az gaitezen beraz, 2009an nabarmendu ziren gizarte, kirol eta kultura arloko aipamenekin, eta lehena gizarte alorrekoa izango da. 2009ko irailan, Andoaingo Batzoki Elkarteak jardunaldi gastronomikoa jarri zitu martxan, estreineko aldiz. Ez ziren elkarte barruko ekimen itxi batera mugatu, herriari begira jarri ziren hasiera-hasieratik. Hauxe zan helburu nagusia, herriko elkarte gastronomiko guztiei, Batzokiko elkarteko sukaldean sartzeko gonbidapena luzatzea, menu berezi bat prestatzeko. Andoaingo Batzoki Elkarteko taldera gehiago kide jasoko dute saria, gerturatzeko eskatuko digu, eta beraiei saria Eloi Artolazabal Karrika Elkarteko kide eta sukaldaritza jardunaldietan parte hartu duen andoaindarrak emango die. Atxaldeon eta mila esker, eta argi geratu den bezala, histori guztionekin hasi ginenean gure helbururik nabarmenena izan zen, hori, ikusten genuen utxune bat zeola herriko elkarteen arteko harremanetan, eta gure helburua hori zen. Zehose antolatu, herriko elkarte guztia parte hartzeko, eta horrexegatik gure, naiz eta saria oso garrantzitsua izan guretzat, gure saririk handiena izan zen elkarte guztiek emandako erantzuna. Benen baietza lortu genuen inongo arazorik gabe, eta horrexegatik saria hau ez da guretzat bakarrik, baizik eta parte hartutako elkarte guztientzat. Mila esker. Lehengo zaharrak gizatasun hitza, lehengo zaharrantzako bintzat oso hitz potoloa zen, ea guk hitz potolo horri bere pixua mantentzeko gaitasunakin jarraitzen dugun. Gorringo taldeak urtea daramatza euskerazko antzerkia eta herriz-herri zabaltzen, Joxean Sagastizabalek idatzitako liburuan oinarritutako Kutsidazu bide Isabel Antzazlanak marka guztiak hautsi zituen, eta bide berean abiatu da, Patxi Gallegok idatzi eta marraztutako eleberri grafikoan oinarrituta dagoen eta aurkeztu berria den Xabineitor izeneko antzezlana ere. Bi antzezlan hoiek dira, seguruenik, taldekiden lanik ezagunenak, hemen bildutako askok barre artean ikusita izango dituzuenak, seguru. Kulturari dagokion Aiurri saria Gorringo taldearentzat eta Guazeman saioko kidentzako izango da aurtengoan. Aurrerantzan ere, jende askorengana iritsiko diren esperantzarekin eta haiekin batera barre algara ugari egingo degulakoan. Motxian, ze esango izuet, eskerrik asko Aiurriri, eta, jakintzazue, bai Gorringok eta bai Guazemak taldeak sortzen dituen, asmatzen dituen, sortzen dituen, ensaiatzen dituen, estrenatzen dituen lan guztik, eskualde honetan itejula, beraz, ez dakit beziun saria, baina, pertakoa gehala argi dago. Eta gehien bat ikusitu zuen ganberra dauengatik, eskerrik asko guregatik ez lotxatzeatik hemen eskualdeko gehan bezala, eta eskerrik asko. Ederki jarrai dezagun, Aiurri aipamen berezi hauekin, eta kirola orain. Andoaingo txirrindulari eskolak 84. urtean ekin zion kiroli bilbideari, eta asteburu hontan 25. denboraldiari ekingo dio beti ere arrobia lantzen. Aurta gazten artean txirrindularitzaren lehen lezioak eskaintzen dituzte, txirrindularitzakoak eta bestelakoak ere bai, hala nora laguntasuna eta elkartasuna bezalako balioak. Andoaingo eta inguruko herritako 100 txirrindulari pasada eskolatik, eta urte horietan guztietan lantaldea bermatuta egon da, belaunaldi ezberdinetako jendeari baita gaztetxoen entrenatzaile lanetan. 25 urte bete dituztela eta une ezin hobea da sari batekin eskerrona 2 aldiz adierazteko. Eskerrik asko urte hauetan guztietan egindako lanagatik eta eskerrik asko txirrindularitzaren lehen pausoak emateko aurrei eta gurasoei eskaintzen diozuen batratu honagatik. Eta txalo bat hauei ere.
Mila esker deno Andoaingo Txirrindularia eskola osatzen dugun denon partetikan, sari hau azken batean denentzako dalako, eta kontutan eukizagetikan, 25 urte hauetan egin dugun egiten saiatu garen lan hau baloratzeatikan eta gazteekin eta denekin lana egiten jarraitu dugu eta balorazio guzti hori eskartzen dugu. Mila esker. Zorionak baita ere Andoaingo Txirrindulari eskolari, eta Aiurri aipamen berezien laugarren edizioaren azken zatira iritsi gara. Orain arte 2009 urtean nabarmendu diren pertsona, kultur jarduerak eta taldeak saritu ditugu, segidan orezko aipamena banatuko dugu. Hortarako gerturatzeko eskatuko diogu Jon Manuel Arramendi Kultur Bazkoneko lehendakariari. Zurea da hitza, Jon. Bueno, arratsaldeon guztioi, eta mila esker gure ekitaldi honetara etortzeagatik. Aiurria aipamen berezi hauetako ohorezko aipamen honen helburua urte luzeetako jardun eredugarria saritzea da. Gaur omendutakoa asteasun jaiozan 1919 urtean, Apreterone etxean, eta hain zuzen ere, bere jaiotetxeko ogibidea apretak edo espartinak egitea zen. Dagoeneko antzemango zenioten. Angeles Uzkudun Tapiaz ari naiz. Apreteroneko Angeles bertako entzat. Lehen ere, saritu genuen gerra garaiko eta orduko fusilatuen eta zigortuen bere lekukotasuna eman zigunean. Humiltasunez, baina zintzoki eman ere. Lekukotzak bilduman argitara emandako artikulu horiek oihartzun handia izan zuten astiasun. Baita eskualdean eta baita eskualdetik kanpo ere. Horregatik eman diogu 2009 urteko ohorezko aipamen hau. Asteasu eta beterri osoa harro egon litezkeelako halako emakume eta euskaltzalea bertako alaba izateaz. Gaur gure ohorezko aipamena jasotzea etortzeko azan, Angeles ekitaldi honetara, baina eren egun, bizitza hola dalako, eren egun bere anaia Alejo hiltzan Lapurdiko Ziburun. Angelesentzat hau nahi gabe handia izan da, Angelesek beak ere 91 urte ditu, eta ez du bere burua indarrakin ikusi gaur ekitaldi honetara etortzeko. Beraz, sarila, mila iztuetak jasoko du Maria Angelesen izenean, gure sarila eta agiria, eta datorren astean Angelesen esku utziko du. Eraman diezaizkiola ere, sariarekin batera, gu guztion txalo beroa eta eskerrona.